Egualdi honekin atxeden hartzeko aukera baldin bado, deskansatzeko aukera baldin bado, momentu hona izan txeke baita ere, hausnartzeko. Hausnartzeko zerekin ozen pozik, nire ze ezaugarri gustatzen zaizkidan, ze aldatuko nuken, ze mantenduko nuken non bezala, eta hoi dena alba da idatzita. Zertik, bakio berriro gure martxa normalin hasten ganin, zurrunbilua untalakoa da naiz, batzutan badirudin ez gala konturatzen, untalakoa da egunerokotasunan zurrunbilua, ahaztu ingo zaigula. Eta handela gutxi irakurri nun, gauza oso graziosoa, eta da, zure arrakasta neurtzeko baloretako bat, hau kontu neuki. Zer? Lehengo urteko arazo beak bat juzu, ez du arrakastik. Arazuk aldatu badia, agilan arrakastan biriantzuz. Interesgarria, alde honetik hartzen bazu edo, ikasgai izan diteken bidia topatzen bazu.